Ni dudarik gabe persona bat hautatu beharko banu Arnaldo jarriko nuke. Zer nik uste dut hautagai bat prozesu politiko baten hautagaia ba izan behar da persona bat ba nolabait karisma duena jendearen aurrean. Karisma duena eta orain arte zerrezana eta zerregina eduki duena. Ez derrepentean hor sortzen den zerbait ez. Eta nik uste dut horretan jende asko du esana. Beste gauza da, segur asko hori ezinezkoa dela. Osea, suposatuta hauteskundea baino lehenago Arnaldo kalean uzten dutela, garo, izango da, inhabilitazioz. Eta...